Eta orain, epai mai ofizialak irakurriko du edizio honen palmaresa. Eskerrik asko, muchas gracias. Thank you. Eskerrik asko etortzeagatik. Esan nahi nuke hasteko film anitzak izan direla, aurrekontu txikoak, superproduzio eta laino. Ez da erraz izan batzuk besteekin parekatzea, baina kalitatea oso nahi izan da, filmen kalitatea. Eta sari guztiak gehiengoz bozkatu ditugu, hori esan nahi nuen irakurtzen hasi baino lehen, nork irabazi dituen saritako bakoitza. Gehiengoz, honako sariak entregatu dira. Epaimaiaren aipamen berezia, Daudaluzia zuzendariaren Aiama filmari, Marroko Frantzia, barruan konplexutasuna gordetzen duen historia baten sinpletasunarengatik. Norbait enteratu ez baldin bada, errepikatzen ari da. Gidoi onenaren epaimaiaren saria, Ben Hammer jaunari, Home for Christmas filmegatik, aurrengoa beto izango da. Argazkigintza onenan epaimaiaren saria, Jimmy Ginferrer jaunari Aita filmeagatik, Espainia. Gizonezko aktore onenaren zilarrezko maskorra, Conan McCallum jaunari Nez filmeagatik. Emakumezko aktore onenaren zilarrezko maskorra barkatu, Nora Navas Andreari Pa Negre filmeagatik. Barkatu, hurrengoa irakurtzen hasi da. Hori baino lehen, eta ahaztu baino lehen, zuzendari honenaren zilarrezko maskorra Raúl Ruiz jaunari Misterios de Lisboa filmeagatik. Beraz, esan dudan bezala, epaimaiaren sari berezia, Judith Colell eta Jordi Cadena zuzendarien Elisa K. filmari, Espainia, errugabeek eguneroko bizimoduan jasan behar duten indarkeria erakusteko moduarengatik. Eta azkenik, film onenaren urrezko maskorra, Peter Mullan zuzendariaren Nez filmari.
Ba hori izan da dena. Eskerrik asko.